hainbeste perfume arabe, eta zeuen bat asko saltzeana eta hondik ez naukena. Abnan, 9 PM. Abnanen hau aspalditin auken burun ekarri gara zeuela, baina ez nauken oso garbi, ze estilotaz azkenien ekarriet, eta egile esan, oin ulertze zehati da. Enbasia ondo da, kristonak hau ez da, baina auki behar duen guztile dauke. Hau metaliko tipoa, bola bat bezala, botellik ez dauke ze apartekoik, baina sendu da, eta erpinik ere ez dauke. Eta gaina, ondo vaporizatzeu. Ez da perfumea arestile, baina presentzile dauke. Antzemango zuen lehenengo hauzi da, beste batzun aldin suabio dala. Eta bere arrakastan gakutako bate hori da. Perfume arabetan, o bestelakotan hasiberri batei balioli. Zai garbi puntua dauke, gozunare bai, igual txikleko batzu eta gogorarazteula esate batzuk, eta nik antzemate jo pixket. Baina gero tonu beltzonekin, baita ere ikustea zerillo puntu bate badaukela. Baina gehi esan erosin momentan ibiltzeko moku da. Beti hortxe tartien. Ez da garbi fresko, baina ez da ere fuerte intenso bat. Normalien inoiz lioke ingurokuei molesta ber, eta zuk usaitxo ehar bat ematezu, eta hauetan tipikoan bezala, ondo irauteu. Eta puristan goguen kontra jundare, egile esan, olakuek gehiago funtzionatze behar errezo kontsumitze hilako. Beste adibidean, Abnan 9 PM honek variante asko dauzke. Eta hori fabrikante batek funtzionatzeztun batekin ez duiten. Ezaugarri hauekin, zalantzan aurrin bat ematio paritzeko ere, ideia politxe da, batipat aurtik ez baduki, ze gauze berri bat probatzeu, eta hitzen mundu guztiek lehenugo gerugo gastatzen buka. Eta hoxe da dana, oso ondo dago, eta probatzi mezidu. Baina hori, ondoena, azpeitire etorri eta Balberde Drogerien probau. Bestela, lehenugo gerugo balberdedrogeria.com ere jarriko, eta itxu-itxun erosteko moduko bat ere bada.